Ondo funtzionatu duten normalkuntza linguistiko eta prozesu horiek izan dira gehienetan denetan ez esatearren estatu bihurtu diren nazioen prozesuak. Alegia, prozesu linguistikoa honda prozesu politikoarekin batean. Biak bate eginda joan dira. Ez dira joan aparte. Ez da izan, egin dezagun hemen gure lurralden batasun bat, estatua lor dezagun, eta hizkuntzarenak ez, biak bat eginda joan dira. Eta bat egite hori ze izan da? Izan da, hizkuntza hartu dutela nazio horren oinarritzat, nazio horren identitatearen eta nortasunaren oinarri gizan, eta esan dute guk nahi dugu nazio aske bat izatea, nahi dugu estatu propio izatea, eta nahi dugu gure naziozko hizkuntza gure propio izatea. Norvegiako kasua, aipatzen dut, adibidez, Norvegia egon zen mende askotan Danimarkaren mende, gero zatitxo batean urte batzutan egon zen Suediaren mende, eta horunan hizkuntza nahasme bat zegoen, daniera zegoen, eta momentu batean, duela urte inguru, Norvegiarrek esaten dute, edo presioa sortzen da kalean, eta esaten dute nahi dugu independenteak izan, eta nahi dugu gure nazioko hizkuntza Norvegiera izatea. Eta erabaki horiek hartzen dira, aurrera eramateko gauza dira, eta gaur egun Norvegian, nik uste daudela, 3 Nobel saridun daude, haien hizkuntzak, egin duelako, sekulako aurrerapena. Antzeko kasua izan zen Alemanian ere, Griman haiek eta ez da, egin zuten lana, Alemania zen alako Principado eta Konterri eta alako zati pila bat zeuzkan leku bat, eta planteatu zuten herriaren batasuna, estatu baten inguruan sortza dena, eta Alemaniera ere batu nahi zuten, eta orduan idazle hauek egin zuten lana izan zen Alemaniera herri hizkera, Alemanierazko ipuinak eta hori dena jaso, behaien hizkuntzaren batasuna bermatzeko, batasun linguistikoa dakar, batasun kultural bat, eta batasun kultural dakar, batasun politikoa baita ere. Eta herrialde askotan, Israelekoa da mirari bat, hebreera hilda egon ondoren, 18 mendetan egon, berpiztu zuten, sionistek berpiztu zuten, estatu sionistaren hizkuntza hebreera izatea nahi zutelako, eskoletan sartu zuten, eta gaur egun Israelen 6-7 milioi personak hebreera hitz egiten du, eta handik kanpo beste 2 milioi daude. Orduan, esan dezagun salbatu diren hizkuntzak edo osasun honean daudenak, beti joan dira estatu baten sorrerari lotuta eta estatu horren boterea. Boterea aprobetxatu izan dute. Eredu miresgarria da baita ere, Errepublika Baltikoetan egin zutena, Letonia, Lituania, Estonia, kontatzen dut historia hor idazleak bildu ziren, Estoniako idazleak eta independentzia aurretik atea zuten halako manifestu bat, herriari aurkeztu zioten 4 punturekin, demokratizazioa, eta bar, desrusifikazioa, eta beste puntu bat zen, 4etako bat zen, Estoniera bertako hizkuntza nahi dugu izatea gure hizkuntza ofiziala, eta hori indartzea eta bermatzea belaunaldi guztietan eta bar. Eta independentzia lortu ondoren, kronika letzen baituzu, irakurtzen da, sekulako gorakada izan dutela hizkuntza propio horiek, bertako kulturak, sekulako berritze bat izan du, lorealdi bat, eta inkluso bozkak emateko orduan, independentzia zilegistatzeko bozkatzea dituztenean, hiritar txartelak atea zituzten, eta hiritar txartelak lortzeko jarri zituzten bi baldintza. Alegia, Rusiaren okupazioaren aurretik zeudenei ematen zitzaien automatikoki. Eta gero, ondorengoei jarri zitzaizkien bi baldintza hauek. 16 urte eman behar zituzten herrialde horretan, Estonian edo Lituanian edo Letonian berdin da, 16 urte eta hizkuntza estoniera jakin behar zuten. Estoniera etzekinak ezin zuen bozkatu. Alegia, horrekin hizkuntza erabili zuten
bi helburutarako batetik kolono errusiarrak bazterrean uzteko, eta bestetik hizkuntza gizartearen oinarri eta gune gisan planteatzeko. Begira, hemen zerbait egin nahi baduzu hizkuntza jakin behar da. Eta hau, estatu guztiek normaltasun osoarekin egiten duten gauza bada, duela gutxi letu eta hemen liburuan dago. Holandan, langabeziaren saria jasotzeko, Nederlandera jakin behar da. Nederlandera ez bakizu, kendu egiten dizute saria, besterik gabe. Estatu guztiek, Espainian ere, Espainiako nazionalidadea emateko, espainola jakin behar da, espainola ez bakizu ez dizute ematen. Estatu guztiek hori modu natural batean egiten duten gauza bada, eta gure problema da, guk ez dauzkagula mekanismo horiek jendeari euskara irakasiarazteko. Ez dauzkagu integrazio mekanismoak, ez dauzkagu koertzio mekanismoak, eta horiek ez dauzkagu estatu bat, ez daukagulako, estatu bat delako mekanismo guzti horien gordailua eta zilegitasuna ematen duena.